beharrezkoa goak direnean, ba, Eusko Jaurlaritza hauen murriztea erabaki duela. Zagatu nahi du, izarte larri aldetarako laguntze aurrekontu nahikoaren eza. Hau eku da baino lehen agortu egin dira Euskal Autonomia Autonomiko udaletik guztietan, adibidez. Eta baita ere, ba, lanbideren prestazio dozala jasotzeko, betekizun berriak, ba, milaka familia eskubideri gabe usteen dituela. Adibidez, ba, RGIak entzen zaie, ba, hiru urte pasata, lan prekarioak eta soldata basoa dituzten pertsonei. Baita ere, kentzen zaie etxe kaleratzen gatik, ba, familiarrak hartu egiten dituzten familiei. Guztira, lanbide kudeatzen dituen prestazio ezberdina jartzen dituzten 71.000 familiaetatik, ba, 140.000 euskal laguntza galduko dituzte.